Aizu, badakizu aurren eskubidei buruzko hitzarmenean, umeok eta nerabeok ditugun eskubide guztiak agertzen direla? Bai, eta gure eskubideen protagonistak garela. Guk badakigu zeintzuk diren, eta zuk ezagutzen aldituzu? Gure iritzia aski adierazteko eskubidea dugu, beti ere beste pertsona batzuen eskubidei kalterik egiten ez badiegu. Gure iritzia kontuan hartzeko eskubidea dugu, guri dagokigun edozertan. Geure ideiak eta sinismenak izan eta defenda ditzakegu. Gure familiek orientatu eta lagundu egin behar gaituzte gure pentsaera garatzeko.